Ideia zen arazoetatik abiatzea, hain zuzen ere egunerokoan gogoeta egiteko tarte gutxi izaten da, eta talka egiten digunean zerbaitek albeste gainera pasa eta zer aitzine egiteko joera izaten da, baina geho talka horiek eta oztopo horiek zerbaiten adierazgarri izaten dira, eta hartako horren bila edo gogoeta tarte bat hartu eta horren bila gabiltza, ez? Zer erraten digute gure arazo horiek, gure itzulpengintzaz eta aitzin egiteko, zer egiten ari garen ulertzeko eta gure langintza hobetzeko eta hobeki ulertzeko, ez? Lehenik eta behin arazo nagusia izaten da batez ere frantsesetik euskarara itzultzen dela eta ez beste norabidean, eta horrek mendekotasun bat ekartzen dio euskarari. Beraz, lehen sorkuntza frantsesez da, eta euskara beti bestearen menean edo bizi dela, eta horrek maiz ekartzen du halako kopiatze bat edo halako frantsesaren moldeen imitazio bat, mendekotasun bat, ez? Eta gero arazoa izaten da ere, euskal estiloa ez dela lantzen, baizik eta frantses estiloaren menean garela, eta maiz frantses estiloari lotuegi aritzen garela, ez? Ez dakit, besteak beste euskal estiloa landu ez delako, estilistika azterketa eskas zaigu, ez da halakorik eginik, eta horretan, ez dakit, filologoi dei egiten die, eta beren lana egin dezaten, itzultzaileen lana egitera etorri ordez, guk eskertuko genieke baldin eta lan horiek, hizkuntzalaritza lan horiek eginen balituzkete, eta horrela gehiago kontzientzia eza izaten da, maiz euskararen estiloaz eta nola behar den euskaraz idatzi. Idazketa gutxiegi da gaur egun euskaraz. Itzulpena, idazketa oso molde berezia da, eta beharko genuke beste oinarri hori landua haukan. Hori da arazoa gehienetan. Guztia itzulpen bihurtzen dela eta ez luke hola behar. Bai, noski, ohitura da, testu bat ematen zaigunean, lehenik ematen zaigu atzorako egin dezagun, eta behaz tarratatan hartzen du testua, ta zerbait eta hirugarren lerroan hasten dira arazoak, ez? Hartako hori gerta ez dadin, aitzinetik hausnartu behar da, zer da hau, zertarako, ze funtzio du, norentza da, eta horrek guztiak baldintzatzen du, gero egin behar dugun lana, ez da berdin itzultzen, karrikako norbaitentzat, edo enpresa batentzat, edo erakunde batentzat, edo ez dakit, ikasleentzat edo irakasleentzat, hori kontuan hartu behar da, herri txiki batentzat edo Euskal Herri osoarentzat, hori guztia kontuan hartu behar da, eta baita ere nolako testua den, nork idatzia eta ze funtzio horreko. Orduan hori guztia lanariekin aitzinetik edo gogoetatu behar da. Lanaren lehen pausoa ez da
itzultzen hastea, baizik eta azterketa hori egitea, eta gero hori azterketa proiektu bat bilakatzea eskuartean dugun testua. Nire asmoa mintegia egitea zen, eta hala da ono. Eta beraz, elkarren artean landuz egiazko testuen gainean, egiazko testuak aztertuz, egunerokoa aztertuz eta bakoitzaren esperientzia eta kontuan hartuz. Hurbiletik, egunerokoari atxiki. Eguneroko eromena eskuartean hartuz eta denbora, gogoeta egiteko denbora hartuz.